Nahiago ditugun zonaldeak eta jardunaldi motak aukeratzeko eskubidea eskatzen dugu. Norberak dituen espezialitate, hizkuntza eta profilak erabiltzeko. Pairatzen dugun hizkuntza apartheida eta zatiketarekin bukatuz. Gaur egun, erronkariko irakasle batek egunero lanera joan behar du Kortesera eta alderantziz. Lurraldearen zonaldekako banaketa batek eta ikasturte bakoitzaren aurretik non lan egin nahi dugun aukeratzeak murriztu egingo lituzke distantzia luzeko joan etorriak. Gastuak, arriskuak, estresa murriztu egingo lirateke eta kontziliazioan eragin positiboa izango luke. Beste lurralde batzuetan eta Nafarroa Garaiko administrazioan beste sektore batzuetan egiten den bezala, langile bakoitzak erabakiko luke ikasturtea hasi aurretik zein jardunalditan aritu nahi duen, inolako penalizaziorik gabe. Hau ere, ikasturtea hasiera baino lehen norberak hautatuko luke, eta gaur egun kontuan hartzen zaizkigun hizkuntza eskubideak bermatuko litzaizkiguke. Gure ustez, hiru sistema hauek egonkortasuna ekarriko dute Nafarroako hezkuntza publikora. Alde baterako kontratazioetan ematen diren abusuak bukatu behar dira. Finkotasuna irtenbidea da. Urtero birmarematzeak, lana aitortzeaz gain, urtez urte norberaren egoera hobetzeko aukera emango luke. Oposaketa plaza finko bat ateratzeko bidea da, eta horretarako oso ongi prestatu behar dira. Baina langile guztiak behartzeak estresa eta gainkarga handia suposatzen du. Ez soilik pertsorentzat, sistema osoarentzat ere. Beste leku batzuetan jada sistema zaharkitu hau gainditua dago. Egonkortze prozesu gehiago behar ditugu. 2024an egin zen bezala. Oposizioekin batera deitu beharko lirateke. Justifikatutako kasuetan, eskaintzei uko egiteko eskubidea inolako penalizaziorik gabe. Ez da onargarria ikasleak hainbeste denbora irakaslerik gabe egotea. Duela urteak erabiltzen zen, eta teknikoki posible den espezialitateetan ordezkapenak azkarrago ematea suposatuko luke.